Erderaz, dan erderaz, hemen minizat dan erderaz. Den erderaz, den erderaz. Erderaz bai, den erderaz, den erderaz, den erderaz. Da guk erderaz ezkinik joan, da erderaz egin beharra gendukuen. Da beti kastigatu daute ginen. Belorik daute ginen. Euskaraz zike gendunen. Euskaraz ezin gendunen. Da erderaz ezkinik joan? Zigorture bai. Hor eskua jarri da por nada. Bino horrek bino min gehiago ematen zigun tratuak. Oso tristia zen. Ezin zen uleko zuk ikasi, ezin esan, ezin nien nahi zen una, eta ze izango zatu eta kasera burra. Horrek ematen du min ondila ematen zatu. La kasera. Zatio, la kasera, ordu nez duen usten euskera zikien. Ordu debek hau tatzean euskera zikia. Eta nien nintzen tontana, gutxik guten nintzen, tontana ez nintzen. Eta ez jakin bezer nekin da ezer, ale, alpeloton de los torpezatzea guzten ninduen. Eugu maizu erderaldun, bai erdu erderaz, eta bakin zehik ezkon gure. Euskia zentzun ezkero? Hori, puntu, gure puntua zein izatezan, banku bat edo bestea puntu azkik imazagun, batzatik azatzen. Ba, ber, dos puntos adelantago, dos mesas, dos bankos, tres bankos, en primer banko, elke tenia aukera banku zehik ezen, puntua zein ogeixen. Eta orduen, bakitu, zehik ezkon gure, paseta zan egin, aitxea zero, ama zero, egoten bagaitzen euskera zerbetan. Bueno, ayer estaba, pasé yo y estabas hablando en castellano. Dos puntos menos, a la mesa de atrás. Eta bakiztu zeiten zion, bate ematen zion, anillo bat. Eta, arek egin berzun, beste bat, euskera zeiten, arrapatzen malima zun, anillo guari iman. Eta, urrengoak beste ai, hola. Eta, gehu urrengo una eskola joten ginenean. A ber, tu haken lehaz dago elan hilo. Sango zion behak emandakoari. Arrega esaten zion, olakoi. Beste arre bestei, danagan pasautako guztein mordua, kastigua. Eta mutilak gaizkina behitzen zianean. Mutila baldin bat zian, jo itezitun. Jo. Ola ipini, behatzak, ola eskuk. Eta goitu bera, behatzak, makilagin. Ha! Eskue. Eskola, mador, erredoble. Eta euskera zein ezkero berba, belauniko. Bueno, nitsa beste iruero, egun guzti belauniko itxen gauen. Porque haitxak esaten osko nintzen txeko erderaz da. Bai. Belauniko. Da, maizteria pesan igartzen otzen, espainolen ideiak gehingo zela, dos españolas a Madrid guasan, ¿será? Va a castigota. Hola, jarrita, ya. Eso es decir, ya te ganar, me subo a ganar para tuta. Se nota, ya arregla a queñe. Está erres a queñez. Ba, erre, ba, xo, o es cujo la jarrita arregla a queñe, da jo. O bestela bi plantxa, o bi burnizko plantxa bezala, o bi ladrilu jarri, eskutan, da ordu bete nola euki, ta holako kastigok izaten zien orduan. Entenditzen hasi ginen da, algen du bezala, palizak hartuta. Hori ba, joe. Erderaz ez dakigulego palizak. Ezke, nik ikustete, ez du erdaldunak gorrota ondia izan du euskera hie. Ondia gainea. Euskera arek esatzen, que era dialecto arek esatzen euskera. Hori esatzen, que no era idioma. Guri hori esan ebezatzen, berdintzen baina. Guri, kuidao itzaitia, kuidao itzaitia euskera. Eakutze guri euskera ez da hori, ez da inortxok ere ez. Gero, bat gira bukatu gero nean, gero jakin gero gure nartian dana, eta gero, oi, zu. Oi, Mari Nieves, ordu, Mari Nieves, euskalduna zea eta bai, eta zure bai, oi, nire bai, eta orduan, zazpi urte alkarrekin pasa, eta orduan konturatu ginen, euskalduna zirela, ez genuen, itz bat esaten.